bategandik bestearengana gotzaintzaren erantzunkizunak hartu nebazan eguna, ezta. Katedralean, katedra bete-beterik egoan, eta kantu ederra gainera egin zidan, eta momentu batean, zetienek gozain makila niri emon eustan, ezta. Momentu hori oso ederra izan zen eta txalo handiek izan ziren momentu haretan. Setienek hasierak urteetan asko lagundu duzun? Bai, eta nik berari kontauten dut zen, neukasan arazo guztiak. Eta gauze batzu konsultau, bai, ez guztiak, esan beharrezkota. Bera, zeban nahi, gehiegi sartzea. Bai, gerizpeko gozain ezeban nahi izan berak. Eta neupe ez neban behar, ez nahi, bera nire gerizpeko gozain izatea. Oin, bion artean daukagune, eukidogun eta daukagune konfiantza eta baita gauza askotan daukagune eretxi bardina, horrek ezin gezuketu ez berak ez nik. ¿Cómo no reconocer y agradecer al despedirle su doctrina lúcida, con frecuencia mutilada y deformada? ¿Cómo no decirle, con el corazón y con los labios, José Mari, amar mila esker? Bueno, zure aldamenean, Felix Azurmendi dago, zurekin bikario nagusia izan zen hainbat urtetan. Bikario bikaina. Felix, ze aldaketa ekarri zituen Donostiako gotzaitegira, Juan Marik? Bueno, aldaketa aurretik nik esango nuke zala jarraipen bat, ez jarraipen ursa. Baina aurretik zetorren elizgiroa eta pastoralariak eta hori dena bereak egin zituela. Izan zen oso onartua hasieratik nik uste dut horregatik. Eta noski, gero eman zion bere estiloa, ezberdina, dudik gabe. Etak zuetena hautsi eta gero, sekulako erasoaldiak izan zituen, eta zuek gertutik bizi izan zenituzten, ze gogoratzen duzue, une larriak, gogorrak. Bai, oso gogorrak, noski, elkarrekin, batez ere berak bere ardura, bere sentiberatasun hori, olako heriotzen aurrean, familien aurrean, eta gero, baita ere, gero, asmatu beharra, ze esan behar dugu, eta nola esan behar dugu, eta berak zuen hitza, eta berak hori asko neurtzezun, eta gero, beste aldetik hurbiltasuna biktimekiko, nik uste dut hori momentu horietan, eta ez bakarrik momentu horietan, egu berritan, aste santutan, beti hurbiltzezan olako egoeratak gelditu ziren familietara, eta bai presoen familietara ere. Elizak barrutik sentitzen du gizarte honen sufrimentua, espetxeratu guztiak eta beraien familiak. Elizak errukiz begiratzen ditu, eta gaur aparteko moduz, hilketa lotzagarrien bidez eroriak eta mehatxuen bildurpean bizi direnak. Hitzak ondo neurtzekoa izan da Juan Mari, baina hala ere, kritikak alde batetik eta bestetik jaso izan ditu. Batez be alde batetik, baina bai, bietatik. Pentsa zenbat neurtze zituen gauzak, idaztezun gauz bat, esatezigun, berriz irakurtzezun, aldatzezun, esatezigun, berriz irakurtzezun, aldatzezun. Bai, esan beharra esan, baina alik itxien min sortu han edo hor edo hemen. Bai, bakebideak apubete zabaltzen alegindu nintzen neure ekitaldi guztietan. Ezin dezakegu alboratu, mesprezatu, iraindu, makurrarazi. Honegatik dira hain negargarriak eta lotzagarriak, etaren eraso eta hilketak. Honegatik dira hain salagarriak, gizon eskubideak oinperatzen dituzten guztiak. Delitu egileak ere, bere eskubideak ditu. Egi osoa esatea, ez jako gustatzen ez batzui ez beste. Egi osoak danak minduten ditu. Baina egi osoa esan beharra dago. Hori dela eta ez dela, uste dut, konferentzia episkopalean da, eztabaida gordinak izan dagoa zanela.
Bai, batzuk izan ziren, neu baino hemengo egoera, hasiera baten gotzainek uste ben, zuek esaten eta egiten duzuzen gauza guztiak ulertzeko gu ez gara gai, ez gago zanda. Baina gero gehiago sartu ziren eta kritikoago egin ziren hemen esaten eta egiten ziren gauzekin. Eta biktimen aldetik eta kritikak edo arazoak izan dituzue? Biktima asko ez dagoz biktimen elkarteetan, gehienak ez dagoz. Nik hemen bizitatu nebazan 40 biktima inguru, eta ez dut uste bat edo bi izan ezik besteak ez egozan taldeetan. Orduen, biktima dire gauze bat, eta biktiman taldea dire beste gauze bat. Eta presoekin ere izan duzu harreman zuzena? Presoen familiekin, famili batzuekin bai izan dute, bai. Zaterako elistar ziren batzuekin, nekea handia, sufrimentu handia ikusten ebanean, bai. Sufrimentua dagoen tokian errukirik ez badago, ez dago kristau izaterik. Han ez dago Jesus. Apaiz, abertzaletzat hartu zaituzte beti, eta ez dakit hori justifikatzeko edo zurikerietan ibili behar izan duzuen edo? Euskaldunak gea, herri hontakoak gea, hori baldin bada abertzale izatea, abertzale gea. Hori dudarik gabe. Baina nik uste dut guk hemen oso ondo ikasi gendula betidanik bereizten gauz badala abertzale izatea eta besti gauz bada alderdi bateko izatea. Eta ez egotea denen zerbitzura. Bai, horregaitik abertzale izatea eta partidu batekoa izatea toki askotan Espainian zehar behar bada ez dago hain argi. Herriaren ganako maitasuna agertu dugulako gauzak nastau dira, nastau dabez. Eta batez be, ekiparazio bat egiten gendula guk, batzuekin eta beste batzuekin eta hori besti, bai. Hori de successful error, bai, zaretan. Baina hori sartuta dago, jente Espainian zehar sartuta dago. Ebrotik bera sartuta dago hori, birikizeta baina. Hori ataratzie kostako da, eta horregaz zeragaz beste mundura bezoan beharko gara. Horregaz... San Benito horrekin. San Benito horrekin.